Udako barazkiak eta frutak. Uda ekainaren azken egunetan hasi eta irailaren azken egunetan bukatzen da. Urtaro beroa da. Eguzkiak dir egiten du zeruan da gure baratzeak kolorez betetzen dira. Hilabete hauetan zuhaitzek haien fruituak eskaintzen dizkigute. Sagar berdeak, udare horiak, gerezi gorriak edo melokotoi laranjak. Uda da beraz, hainbat fruta eta barazkien zapore zoragarriaz gozatzeko unea. Baina zein fruta eta barazki biltzen dira udan? Udako barazkiak. Baratzeko barazkiak. Uda berdez jantzita hasten da. Luzokerrak, uiatxoak, piperrak, urazak eta erromatar urazak aurki ditzakegu gure baratzetan. Baita zuriak diren, baratxuriak eta tipulak. Uda aurrera egin ahala, tomateak eta alberginak hazten doaz. Abuztuan lekak dira sasoiko barazkiak. Hauek lekaleak izan arren, leka berdeak freskoak jaten direnez barazkien artean jarri ditugu. Tuberkuluak, sasoi erdiko patatak. Lekaleak. Lekale gehienak udan biltzen dira. Gure inguruan erraz aurki ditzakegu, dilistak, garbantzuak, babarrunak, Euskal Erkidegoan irailetik aurrera bakarrik. Da azkenik, hazi lehorra moduan sukaldatzeko, ilarrak da babak. Zerealak. Uda zerealen urtaroa da. Zereal gehienak urtaro honetan biltzen dira eta horien artean, garia, garagarra, oloa, zekalea da trikalea ditugu. Nafarroan, japonika arroza eta kinoa ematen dira ere. Kinoa ketxa hizkuntzatik datorren hitza da zereal honek Amerikan du bere jatorria. Haziak da beste laborantzak. Eguzkilorea udako lorea da. Bere haziak lehortzen uzten badituzu, udaren azken egunetan hauek biltzeko prest daude. Olioa egiteko erabiltzen den olio arbia ere biltzen da urtaro honetan. Iraian Euskal Erkidegotik kanpo, soja, kakauetea da piperrautxa egiteko piperrak biltzen dira. Udako frutak. Uda fruten urtaroa da. Zuhaitzek udaberrian loratu ondoren haien fruituak eskaintzen dizkigute. Baina udako frutak ez ditugu bakarrik zuhaitzetan aurkituko. Baratzeetan ere hainbat fruta gozo-gozoak biltzen dira. Badakizu zein fruta biltzen dira baratzeetan? Baratzeko frutak? Sandiak eta meloiak baratzetan landatzen dira. Apolarruzko meloia ezagunena den arren, beste mota asko ere badaude. Horietako batzuk gero eta gehiago ikusten dira gure dendetan. Sandia, apolarruzkoa, galia, kantalopa eta hori kanarioa. Landareko da sastrakidako frutak. Basoko frutak edo fruitu gorri izenez ere ezagutzen direnak. Zuhaixketan eta basoetan hazten diren fruta txiki eta mamitsuak dira. Ohikoenetako batzuk, abiak, mugurdiak, masustak eta andere mahatsak dira. Zuhaitz frutak. Udaren hasieratik, arana, morea edo berdea, mertxika edo melokotoia, nektarina, berna limoia, udarea, gerezia eta albertxikoa. Abuztuan, mahatsak, pikuak eta lehen mangoak. Mahatsak zuhaitzetan jaio beharrean mahats parretan edo mahats ondoetan hazten dira. Mangoa jatorriz fruta tropikala bada ere, azken urteotan Europan ere landatzen hasi da. Da abuztuko erreginak, sagarrak, gala, golden edo starkin adibidez.
Uda amaitu baino lehen, iraileko frutaz gozatzeko aukera izango dugu. Hauetako asko udazkeneko lehen egunetan ere bildu daitezke. Horien artean, irasagarra, granada, urra edo txirimoia. Da urte osoan, Kanarietatik datorren banana gozoa. Ikusi duzunez, gure baratzeak hainbat aukera eskaintzen dizkigu. Hainbeste barazki izan da, ze plater prestatuko zenukezuk? Probatu alduzu inoiz basoko frutarik? Zein da zure udako frutarik gogokoena? Ezagutu alduzu fruta berriren bat? Hurrengora arte, agur!